Keixo, ia bideo honetan FET materialak aurkeztuko deutsu edaz, ikusten duzuen moduan euskarako bertsioan gagoz, eta ipini dutzuet matematikarako lotura. Baina ez dagoz matematikarako bakarrik, nik hemen simulazioetan klikatzen badot, ikusten duzue fisika, biologia, kimika, lurraren zientziak, atal desberdinak dagoezela. Bai, ni matematikan zentratuko naz, ikusiko duzu ez gehienak bost bat deukela. Horrek esan gure dau, HTML bostean dagozela eginda, beraz edozein nabigatzaile, edozein ordenagailu, Chromebookean, tabletean, mugikorrean ikus ditzakegu. Beratsuago ikusiko duzu ez batzuk Java behar dabenak, honek deskargatu inbar dire, zaharragoa dire eta honek igual arazoren bat emonlik. Bai? Eta beste batzuk Flash behar dabe. Ordean Flash eta Java eguneratuta euki behar duguz, eta batez be Java ez dozku pegarik emon behar. Batzutan emoten dauz. Baina hori ez da oztopoa, ikusiko duzu ez gutxiengoak dira Java behar dabenak. Kasu honetan 3, beste danak HTML bostean dagoz. Orduen, zelan ikusten dire? Klikatzen dut beraien ganean, eta lehenengo eta behin hemen dekot play. Nik hemen play egin ezkero, jarduerara sartuko nintzateke. Kargatu egiten da, eta ikusiko duzuen momentutxo batean lanean az gaitezkela. Bale? Ez ota salduko jarduera zelan doan, gero bideo hau eta gero ipini dutxutaz beste bideotxo bi, onelako jarduera bi azalduten. Zer gehiago egin leiket? Ikusten duzu hemen txertatu. Hemen HTML kodea daukazue eta hori txertatu dezakezue edozein webgunetan, edozein blog, edozein saitetan, Moodleen ere bai. Ganera deskargatzeko aukera dago. Eta Classroomen ikasleenkin partekatu dezakegu. Interesantea dabe bai, hemen For Teachers aukeran, hemen daukazue gidoi bat, eta batez be hemen dekozue bideotxo bat. Bideoa ingeles ez dago, baina oso argi nik uste dute intuitiboa dela, eta azaldu egiten dau simulazioa zelan dabilen, eta ze gauzak lor ditzakegu. Eta hori izango litzateke. Animatzen zaituet jarduera kapurtxo bate aztertutera, eta ia baten bat topetan duzuen zuentzako baliagarria edo interesgarria izan daitekena. Gogoratu, hemen simulazioetan daukazu ez HTML bosteko simulazio guztiak, eta matematikaz gain, zientzia alorreko beste atal batzuk be badagozela. Besterik barek, gero arte!